Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebistako estudioan grabatuko dugu saioa eta hasteko gurekin Andoni Irigoyen izanen da, bera aniztarra eta Aragizko behien sektorean lan egiten duen gizona, bera kontatuko digu pixka bat nola dagoen sektorea. Ondotik gurean Erdiz Bizirik plataformako kidea den Mikel Sobrino izanen da, pixka bat momentuan eguneratuko ditu nola dagoen Erdizen aferaren inguruko egoera, eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atala izango dugu, eta gurekin gaurkoan Nafarroako EN sindikatuko idazkari nagusia den Patxiku Irisarri izanen da. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan lehenbiziko atalean Andoni Irigoyen dugu gurekin, Zamail ezezenez ezaguna, eta badakizu ez, astero tarteko tengara sektore desberdinetako abeltzainekin, eta kasu honetan, puxka bat Aragizko behien sektoreaz solastuko gara, eta Andonik badaki aski ongi ez, sektorea aspalditxotik ere nola dagoen, eta azken aste hauetako Rusia eta Ukrainiako gerra famatu honek, ez dara favore handirik ez dio egin sektoreari, eta Andoni, bazakitez, lehenu ere beltz zegoen egoera, eta hoen are beltzago ez ezakit baldin bada ere. Bai, dudik ezin, nahiko estuziogen betire, eta gasolina pentsuet dena nahiko altuziogen espaldizkoan, lehen ikusit, eta horren koina remate ezin dugu, hone giralte moru ze, gizentzia benpin, ez berik izi. Bai, hori da, gogoratuko digu pixko bat ikusentzulei ez, azkenean zuek, anizen egiten duzuna da, aretzeak gizendu ez, ezakit ze tamaina arte edo ze madmori izaten diren gizentzen, da gero saldu ez. Urtean guren normalean, urrexek igual lentxeo, segun rasartzen badu lentxeo, mihartxeo garen azian lentxeo gizentzen du, eta hona dena pixi geixao, urtean guren hiltzen gaitu normalean, eta beti omartxa. Hil eta karnizero entregatu. Bai, beti nahi izaten dugu bertako produktuak, eta bertakoak aurrera jarraitzeko ere, behar dute baldintza duin batzuk izan, eta azkenean ez, aretzeak gizentzeko, sekreto handirik ez da, azkenik gautik jamarra dute, eta pentsua eta lastoa ez? Pentsua eta lastoa, ez du gizentzeko ongi, ez du pentsua behar duk, eta lastoa duk digestionetako zean nahiten ez behar dugena, lehen gure asiginele eta aurre egin egiteko belarra matek ginen, gero jautzi zen, zela komeni ez dute bereak ezartega beteroak, bertakoa bertzen du, baina bertakoa minginekin bai denek ezten du bertakoa, gero osteko orduen ondizen bertakoi uzten dugu estaldera. Hori da. Prezioa behatzen zego, batzuk ezin diturago eta bertzatu ez. Ez durago ez nahi. Txekit nire bete, jendea nahi esago gastatzen dugu oporretan jaten baino, jatean kultura aldatu du garront eta hemen jatekoa betite prekozina gehiago, betite azkenean mamartio konservanteak, koloranteak, mamartio gosteak ere guziak eta bertakoa txekit aldatzen edo gajera omnitz. Bai, hori da, pixko bat txipori aldatu behar dena, gainontzean, urte batzutara, bertako nahi izanen da orduan bai, orduan ez izak igual. Bai, hola segitzen badio, txikit, nire aurtengoa benpin, nire erantziot, nire arakin guzi erantziot, aurtengoa ume pasatiko dit, baina udazkenean ez balin dago aldatzen, gompirotziko dugu izentzitik, ez bereik, eta gero nahi duenak txikit, bereik usekitek, nahi duena dire galdu segitzaldik klasean eratik, ez dugu horregatik. Bai, pentsuaren kasuan, pentsu ere ja aspalditxotik garesti zegoen, eta hoendik are garestigu ez? Neko garestitxoken, bai ganduk, aizuken beti gogatzen, bai ganduk polikite, jaizizko berten da terresteko berez gogatzen du bastante, eta jendea denak tarrapataka estudenik biel bibijera martiet, ustu busketen pin, eta kanpora igortzen dugunen pin, igorri aldetzen hau du, eta hemengoak mantenetiko tio altu miztertean, baina ez aldatzen afera, eta iraila zeten urrie, nik uste eskizin dela
Horra egituk, etzekit, horraiko solasak egituk, etzekit gero, guziko da, merkatzen zein du, baina horra saitzen badu, nire bat trebitzen horra entzintzia inbertzen diru, prezioketan gizentzen badu, datorren ustean pixket bajatzen, normalean bajatiko du, pentsatzen dit, ojala ez ez, baina tolo gesube bajartitek, eta ezin du goraiko prezioekin gizen dut, eldu urtean, arrisketu nire eragini ez dut errantzioten nahi. Ite maizuen ere ematen ditu, kostea bakarrik, datorren urteko, kosteak ingo formatzen baina ez dik nire filmetzen. Orduan nik zeta arrisketu behar. Bai, lastoaren kasuan berriz, noiz erosten duzu lastoa edo nola izaten da pixka bat? Gu kanpainan erosten dugu, almazena eta almazena ginen orduan, eta almazena betetzen dugu uztaila eta abuztualenean hor itzagetu. Bai. Eta hori bete eta ja, bale. Garai hartan lasto ongi xamar zegoen edo prezio ongi? Bai, beti pixko banduko ere goiti lehendik, baina, oinu garen gozen kesamara du lasto orai arte, aurten pentsatzen dit egin ere goiti. Pentsatzen dit, dena bazi goiti, hangoen agrikulturiak ere dena gandu, gazia gandu goiti, ureak esakristora, ikiagatu daude, hemen hogenik, irine bazter duten, kosutxa dugu garantizet, herriberan bota eta gero esperatu du guritia, hori indik guri pixket, pentsatzete, baina ganden hastean eta gaintzinekoan, ikiagatu zeduken, aberatzeko zen. Beti alebitzen dira, beti alebitzen dira, baina pentsatzen dit aurten dena goiti egin dela. Bai, eta bueno, ja orduan hasten zara kontu egiten ez, pentsoaz nola dagoen, lastoa nola dagoen, eta azkenean, zuk produktu bera ekoizten duzu, hiltegira eramaten duzu, eta hor bi aukera ez. Alde batetik bai, harakinerita saltzen duzu, beste aukera ere da salmenta zuzena egitea ere, baina produktu horrek ikusita kosteak nola diren, prezio bat hartu behar du azkenean, ez? Ba, prezioak ez palime du, gainako dena sobrante du. Lanean ditu zide baztekotan obedik etzanta egon. Hoi beti lehenko zaharrak ezten zutena zide baztekotan obedik etzanta egon. Eta gaino gurean aitzin du hor du, kristian dirukite du urte bat denak aitzin du hartuzkena diru guztiak, eta gero ikusteko zeldu baizik, eta gero gazteak ez duena segitzen, gero bertarritzen. Beti teo karra gotxeak ondetako dintz. Salmenta orduan alde batetik bertan saltzen duzu ere, eta gero ere kanpotik ere bada eskaera, ez? Kanpotik bai, hortan, sobretu hiko honak, aspaldizkoenak egitu kanpora egortzen, oenak edo formaz oberenak dienak, jateko igual ez eta ramar hobia dien, baina formaz oberenak eta gehienak kanpora egitu egortzen, pusket garestio saltzen denako. Eta horre ebera sutentzio kanpoan, hemen baina pusket gehiago, garrexean dugu kanpora saltzea. Gero, ez duen du bai harakin egutzi zerbitu gabe, eta gero orduan momentuen bin mantenetik utio aldean iztertean, baina momentuen kanpoan pusket garestio. Bai, eta harakinak ere esanen dute ez, beraiek ere, azkenean zuen produktu erosi, behar duen prezioan erosi, eta beraiek ere saldu behar dute, eta joaten da dena goratzen azkenean, ez? Ba, eta harakinak ere zaila zeukete, argiek eta kantu dena kamarak, eta tiretzitek omnitz, harakinak ere urteko horren, eta gomenpin gantzaizkutek, saldu gehiago ez esaltzen, denak, al-kontrario, gehiena enpin gaituk pixkoet gibilat, eta horren zaila zeukete, zailak ere txikit. Gara, hori ikusten dit, guratu dugu orten ja bi aldiz. Eta hori guratu hartit, eldu hastean berriz. Eta, beldurre ematen da, baina, nik altzen ez da ditu behar egin abazteko, orduan, tokotxe behar kontu egate bartik, eta pentsatzen dit orai ez du problemik izin, porque orai eozeinek atendeak ere, eozeinek korratu hartik. Baliotik aragiek, eozeinek guten, orduan, ez du problema, nik ez du nahi abusetu, bizket, geroko segitzeko. Tiak batu jendeekin, batu batzuk berroita marrote batu gurekin, eta nahiten haragine batuk hiru gaindik hiltzen denak, nahiten zirenak, eta jaiten du giztan harremana, astero berekin, eta espliketzen diok, baina zaila du. Gehiago patzioi denei gustatzen zeko. Bai, nola ikusten duzu hori aretzetan edo araizko behiatan, ez egite zaldikoetan da behar bada hobek iso, baina gauzantzekoa da ere, o? Bai, zaldikoetan gehiago duk, orain arte baliotik aragiek, eta zaldikoa normalean pentsuik gabe azten du hemen, gero gizendu ordunak, bere kontu egategatik, baina hemen gehien bat sartzen baitu txikiten, ez dik hainbertze gastuik, horre patutu intien, 3 urte, eta gehiago patu, zizen hartu, momentu menpin, eduridik eixexea honu, niko ere, pixkotasun eskik ibilko ere, baina, gizendu ordunak ez badiki dabazten, txikik ez dibaleko, atzekin gauz beraduk, orduan, momentuen gabiltzek galduek, ez da gero nuko lokatu. Zaldiko kuadriere baduzu hor, haitzen zate pixkat? Ez, amnizik ez bakar bat zutu, baina, nupin pixkot,
Euskal beste alternatiba biltzeko, hasi gintuko eta etxekita. Eta irten bidean nun dago pixu bat, honi buelta mateko moduri baldin badago. Txekit. Zaila ikusten dit. Horai arte beti hoi, baina orainkoan arron zaila ikusten dit. Zaldiekin bai, baina zaldiekin ere numero bateraino arrixadu, handiko itia, gu prestatu egitu, puadara dena prestatu egitu, beti indugune txiki-txikitik, dominetzen dukena, eta hori de repente horrek ez dak funtzionatzen, etzekit noiz arte, karo, izten bat iraunen dio albezen guzti, baina etzekit hondi jokatu, etzekit. Azkenean paperak ungitera eta tristi zindu, baina subentzionete bizi behar zindu, baina eguakin usteet izin dela albezen gutik galtzea. Usteet denek ertatetek hauzen nekazai txiki subentzen diok, eta subentziona gorratzen bat eta 10, galtzen tip bortz. Gaina eguakin, orden, ozeinek ertendak. Orduan izanen duk, usteet marko denak, paperak ungin, subentzionak albezen guzi biltzera, eta gero albezen gutik galtzera. Baina, bueno... Ez irabaztioiak endorko dugu gutik. Hori da ez, baina tristea da ez, azkenean, sortu da dinamika bat subentzionen menpe egote hori, eta, Europatik edo lan nahi izan dute, eta orain iristen gara momentua, non produktua faltako den. Europatik ere, hemendik ere bai, ez duk beti kanpoko ematen dukunpe, baina hemen ere, manatzutunak hemen ere ez duk gobiak, Hemen iberetzen batuk pak nola funtzionatzen duen, hemengoa firmetzeitek, azkenean. Hemengoa firmetzeitek, nork ematen duen mendiren uste, eta denek, baztanen batu lagunte berroita mar, pak eskatzen dugunek. Dehanek azere dituk. Mendire botatzen duztenak ez duen bertze, baina firmetzen da, botatzen direla. Orduan, gero kritiketzen dio kanpoko, baina hemengoak ere problema berbera du, bakotxa bere eskalan izin du, baina... Danak bere partetik ongin ezkero edo... Denek izin dio gehen gulpe, Denek badurez gehen gulpe. Beti kanpoko botatzen dio gulpe, baina... Hase hori bakotxa bere etxetire bizitek. Bueno, Andoni. Espero duguna da, haber gauzak hobera joaten diren, espero dugu oroitzapenen geratzea ez, momentu hor hauek, eta, hemendik hilabete batzutara, eguzki izpia handi batzuk ikustea eta eustera horreri ez. Haber, hola den. Ni beti uste duen semea segitzen dik, eta ni horrek beti gustatu ziok, eta animetu be bai, eta gustora, etxeko bat segitzea, baina etxekit, aurten balimezen etxekit animetiko nun. Bueno, Andoni, eskerrak eman, animatu zuri eta, sektorian zaudeten guztioi ere, eta, azkenean eutxi horreri, baina eutxi kontuk ematen duten bitarten ez, azkenean gauza garbia da, ez duenak ematen, hor segitzea ez da, ez du esan ez bururik ez dara. Hiriburen kontra iaiz, orduan bakotxa berak ikusiko du, baina galtzen, espertiko iaiz, espertiko ditu denak. Eskerrik asko, gure gana hurbiltzeagatik Andoni, azalpen hauek emateagatik, eta berriz ere animo, eta egonen gara, mila esker. Bale. Bigarren atal honetan, Mikel Sobrino dugu gurean, badakizue bera, erdiz bizirik plataformako kidea dugula, eta, aspalditxotik borrokan dabiltza, erdizen, jakingo duzuenez, meategi bat egin nahi dute, eta, bere proiektuen inguruko ibilbidea edo bekio esan da, plataformak daramakien ibilbidea, hurbiletik jarraitzen ari gara, eta Mikel ezagit, azken hilabete batzuk egon gabe gaudela, zertan dagoen egoera edo pixu bat zer da eskuartan duguna momentuan. Azkeneko aldiz egon ginenetik mugimendu batzuk izan dira. Magnak zabaldu du, PESIS bezalako UAG-en bitartez saiatuko dela aurrera eramaten proiektua. Horrek, gure ustez Magnak maskara pixet kentzen du, hartu errantzakulekoz PESIS bidez etzuela aurrera atrako, eta, ja errandu hola saiatuko dela, oraindik ez du baimenik ez diote hori eman. Baina, errandu hola eskatuko duela, ez? Orduen gure ustez, lehenagokora itzultzea izin zen, baztanekin kontatu gabe, baztandarrekin kontatu gabe, berak bere eskubideak aprobetxatuz, aitzinet segitu nahi du, ez? Hori, ez dakin antzat, edo PESIS edo horren bidez sartzea zer nahi du esan? Ez duela kontutan hartzen, baztango udalean,
onartzen dena, ez? Orden Baztango udalan erantzunik gabe, Nafar gobernuen galdetzen du hoi ustiatu nahi duela, ez? Orduan, bueno, gure ustez txuskeri bet da, gainera, pues, bueno, Baztanen batugu bertsa adibide batzuk, berez ona ikusten dutena batzar nagusiek abiatua duela herri galdeketa bat, ja udalak ere onartu du eta ja Nafar gobernura biali da. Eta orden, pues, txuskeri bat enpresan aldetik, pues, hemen erabakitzen dena errespetatu beharrean, ba, berak bere eskubide horiek gehiago aberasteko, mai gainean patzen dituela eta denen gainetik aitzinetik iten duela, ez? Bai, pixo bat, bitartean zaudete pixo bat, bueno, esperoan, ez? Pauso ematen diren, askotan, bueno, zer sortu horrela erantzun edo pixo bat hortan zabiltzat, ez? Bai, gehien bat, bueno, oino ez du orkestu, errandu prosis bidez orkestu behar duela proiektua, baina egia da oraindik ez duela orkestu. Horren orkesten duen momentutik, badaude epe batzuk, Nafar gobernuak erantzun behar duela, sail ezberdinetatik pasatu behar dena, gero alegazio epe bat etorriko da, eta orden guk ere epe horien arabera indar gehiago edo gutiago ingo dugu, ez? Egia da, gu beti erne gaudela eta mantxo gauzek iten nahi garela, baina behin ja sartzen garela epi horietan, orduen bai indarrera kostaldien barko da, eta benetan Baztandarrek sinisten badugu eskubidea dugule guk zer nahi dugun Baztanen erabakitzeko, nolabait ere ongi adierazteko aski dela, ez? Torri barzezkitu beti kanpotik eta berek nahi dutena eta nahi duten bezala, eta hemengo legiak eta hemengo arauak errespetatu gabe, orden hori txuskeri bet ikusten dugu, eta orden eskatzen dugu, herritarrak, hala pentsatzen duten herritarrak, pentsatzen dut gehiengoak ez duela nahiko bere ingurue, deusen truke edo miseria baten truke dena suntsitu, gure aitzinekoek utzi dakoten bezala mantendu ordez, betikoek sos gehiago izeteko hori dena suntsitzea, poliki behar da aderazi, behar dugu erakutsi, Baztanek baduela etorkizun polit bet, alik eta naturarekin harremana duen gauzekin, eta ez olako astokeriekin, ez? Orden, epi horiek biztantugun biztartean, gain gara jendeai erranez zer egiten aldugun eta hori dena. Bai, bestetik ere hor dago lehen sektorea, ez? Sektore asko bezala ez dago batere ongi, eta ere gutxago momentu honetan, ez? Aspalditxutik krisi batean sartua lehen sektorea, beti larri, eta guan azken gertaera hauekin da, ezinezkoa da iaia lehen sektoretik bizitzea, eta Baztanen nahi dena hori da, ez? Lehen sektorea beti garrantzitsua izan du da, eta ardiz bezalako bazkalekoak badute garrantzia handia, ez? Eta gero eta gehiago, ez? Nik uste dut lehen sektoreak, orai gertatzen nahi den guzienekin ikusite, marko duela bertan baduen bazkakin bizi ahal izatera, eta erdiz kentzen badiete, honek ez du inongo zentzuik, manganak erten duenez, hektaria gehiago gelituko dire arrobia intagero eta hobiak, hori badakigu denek gezurre dela, eta orden, pixket, nekazariek mantendu ahal izateko, erdiz beharrezkoa da, horren magnan proiektuan kontra gogor inbarra dugu erranez, horrek baduela bere erabilera, mendetan ebili dena, eta uste zatela jendia bakean, eta ez zatela tonteriek erran. Bai, harritzekoa dena da ez, lehen urte batzuk ere saiakera bat intzen ez, bertan, ez zuten lortu bereien helburua, eta zuek ere zuen harridura hartzen duzu pixo bat ez, berriz ere saiakera hori itea ez. Ez da harridura, guk badakigu, lehenago gelditu zela erantzun on bat manginiolakoz, eta gehien bat nekazarien aldetik, baina nik uste dut Baztandarrak orokorrean arrasak garbi erakutsi zutela proiektu astokeri bet dela, eta erdizek baduela erabilera bat, eta hori mantendu behar dela, eta orden kaleko indarrakin lortu ginuen momentu hartan proiektua gelditzea. Argita garbi badakigu, baginakigun, magnak hor altxor bat baduela.
Arrazpiortan bada minerala unitz, eta beraiek nahiko erreskusten dute hoi hartu, eta berek gelditzea hemen banatu gabe, eta orden baginak igun, hau torkozela berriz, eta beraiek beti egon behar dire erne, noiz den momentu berena, hor muturre sartzeko, ez? Eta orden, orai mundu mailan dagoen egoera ere, pentsatzen dugu, aprobetxatuko dutela, erteko bertako mineralak behartugula aprobetxatu, kanpotik garri gabe, eta rollo dena sartuko dakute, lanpostuek mantentzeko, gaur egun dagoen krisiekin, heldu den krisiekin, lehen behar dutela hori segurtatu, eta gero, azkenean, magnak erdizetik atrabar duen mineraloi zertako erabili behar den aidakute erakusten, azkenean horko mineral gehiena eramango dutela Ego Amerikara eta hola, hango lur pobreak aberasteko eta hango ganaduek gero bazkatzeko, orden, mundu hau arras erotzen nahi de, osea, hemengo nekazarik kendu behar dizke bazkatokiek, hortik minerala atra eta gateko Argentina eta Brasil eta olako tokietara hango lur pobreak aberasteko eta gero handik haragi honet emerke biltzeko, ez orden favorez, osea, mundu mailan dagoen egoera nagusinek zekartzen duen, baina nik uste dut denek ere burue pausatu barko ginuela. Plataformaren ere zuen ere garrantzitsua da, ez? Orain egin den esker hori referendum bat iteko, bozketa bat egiteko, zuentzat aurrera pausu garrantzitsua da, ez? Bai, txalotzen dugu batzar nagusiek induena, ez? Nik uste dut, azkenean, bastanek bere buruekin zer nahi duenin, holako moduen behar duera baki, ez? Referendum betin, eta gehiengoak errengo balu, baietz, nahi duela erdiz pikutera biali eta horko magnak maten dion sosakin bizi eta ez dutela ala uste, baina nik uste dut hemen erabaki behar dugu zer nahi dugun, eta erabakitzen badugu erdizen dagon bezala ustea eta errespetatu beharko zakutela, ez? Eta guk lan guzti egingo dugu, oihala izan dadin, eta ja hasi gara informeak iten, abokatu taldeakin, eta orden, gure aldetik dagoen guzie, eta jendean laguntzez, eta kalian erakusten badugu benetan baztanek zer nahi duen, haitu beharrako dakute eta saiatuko gara errespetatzean ere bai. Osongi, Mikel, berriz ere egunean jarri gaituzu, nola dagoen afera, eta aurrerago ere izango dugu aukera, elkarrekin egoteko, eta gauzak nola dozen, eskerrik asko gurean izategatik, eta beste bat arte. Mila esker zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala, azken atal honetan sindikatuaren atala dugu eta gaurkoan gurekin Nafarroako ene sindikatuko idazkari nagusia, Patxiku Irisarri dugu. Eta Patxiku, azken aldian, nahiko albiste tristekin, nahiko egoera beltzarekin, eta ezagit, momentuan ere zuek sindikatutik nola ikusten duzue, pixko bat zein da momentuan lehen sektoreak pairatzen ari duen egoera. Lehengo sektoreak orain pairatzen ari duen egoera oso kaskarra da. Uste genuen COVID-an historia honekin nahiko zailtasunak izan ditugu eta nahiz eta gu garai horretan egunero lanian ari, uste genuen hor bertze irtenbide bat izanen zela, baina ikusi dugu orain Ukrainiako gerra honekin gauzak okertzen ari direla, eta lehen baldin bazen tendentzia bat nun presioak eta gora bazijoazten, azkeneko hilabete honetakoa ikaragarria izan da. Orduan, kostuak izugarri garestiak, eta adibide bezala ez, pentsua zuek datuak izaten dituzu ere askotan eskuartean, nolako bilakera izan du azken urte hauetan edo? Pentsuakin adibidez, orain aprilerako ikusten da orain duen presioetik 20% igoko dela. Igoera horrekin, atzeman ditugu datuak 2020ko irailatik onat, pentsua 80% igoko da. Motxila hori, gastu hori ezinezkoa da nekazari batek hori bere gain hartzea.
ez bada behintzat, gero berak saltzen dituen produktu horietan margen hori ikusten, ez? Baina ikusten dugu, baraia poliki ari dela igotzen, esneare pixkate igo da, baina hainbertze igo da beste aldetik kostoa, igoera horiek, salmentarako ditugun prezio horiek oso apal gelditu direla, eta erraten aldugu, orain dela urte bat bino aiza okerrago gaudela. Orduan, kristona da zer nolako eragina ari den izaten. Alde batetik uste dut, energian inguruan eta guk argi eta garbi ikusten dugu, hor espekulazio argi eta garbia badagoela, baina gero hori areagotu egin da Ukraina eta Rusian arteko gerra horrekin. Zer, Ukrainiatik hainbat lekale eta gero artoa eta etortzen zen, Europaren 125 hortik ateratzen da, eta orduan, gerra hasten da eta nolabait moztu egiten da, ez, horko hortik ateratzen zen, artoa gero gure pentsuak eta egiteko, ez? Orduan hori garestitu egiten da, eta garestitutik aparte orain Europa ari dena da, noski, Ukrainiatik ez bada ekartzen al, ea ekartzen aldugun Argentinatik edo estatu batuetatik, ez? Eta hortik zer etortzen zaizkigu, genetikoki moldatutako artoa, eta gainera glifosatoarekin, pozoia. Eta Europa ari da nolabait, hor lehen debekatua zuen estatu batuetatik ekartzea artoa, eta orain ja ari da hitz egiten, glifosatoaren neurria honeaino baldin bada utziko dugu sartzea eta bestean ez. Orduan, alde batetik garestitzea eta garestitze horrekin ari da sartzen kalitate txarroko gure ustez lehen gaiak, gero gure pentsuan egonen direnak, gure animali janen dutenak, eta gero hori haragian ikusiko da, eta gero hori gu janen dugu, eta biztan da sektorea oso gaizki dagoela momentu honetan. Orduan, beste ate bat ireki duten, on kalte gehiago ondorio txarragoak ekarriko dituen, eta ez egite bertako, nekazari bertako abeltzainei begiratu ezkero, ze kostu dituzte, argi indarra dela medio, produktuak ekoizten dituzte, produktuak saltzen dire merkatuan, ez dakit, pixko bat, desberdintasun hori bereiek saltzen duten prezioa, kostatzen dena, nola ze irtenbide ematen altzai goerari? Guk garbi daukagu eta bai martxoaren 3an egin genuen manifestazioan, eta baita ere abenduan esne sektorean egin genuen kontzentrazioarekin hor eskatzen genuen elikadura katearen elikaduren katearen legea martxan jartzea. Hori da gure irtenbide bakarra. Baina hori ez dugu bakarrik eskatzen guretzako. Nekazariak gaituzte, bere produktua ekoizteko kosto batzuk. Orduan, guk erraten duguna da, horiek estali mardirela, horieken barrenean da gure jornala ere bai, baina ez guretzat bakarrik, baizik eta gure gana etortzen dena kamioi batekin, basnea biltzera edo zerrikumiak eramatera, horrek ere baditu bere kostoak. Eta, joan den hastian, eta honetan ere, kamioilarien grebak eta hortik dijoaz, ez? Azkenean denari eragiten digu. Eta horrek zer ekarriko du? Horrek ekarriko du, kontsumitzailea denda batera joaten delikan, seguruenik, bere saskian sartzen dituen produktuak garestigo izatea. Baina, guk nahi baldin badugu lehen sektorea mantendu, ahaztu behar dugu nolabait low costeko janari hori, eta janaria ordaindu beharko da balio duena, ez gehiago, balio duena. Hortan administrazioa sartu beharko desku edo nola izango zen? Bai, gure ustez, alde batetik eran dizut, noski, lege hori aplikatzearena administrazioarena da, baina gero beste aldetik eta guk uste dugu administrazioak sartu behar dula argiaren prezioa eta gasolina eta bere eskutan izaten alden guztia, hori nolabaiteko interbentzio bat. Joan den astean egin zen Nafarroan CES izeneko bilera bat, Komite Ekonomiko y Sozial, eta hor, sindikatuak horixe eskatuzun. Prezioak interbenitu egin behar dire.
baten batek bota zuen hemen gaudela gerra ekonomia batean, eta nik uste gerra ekonomia batean baldin gaude halako irtenbideak hartu behar direla, eta hori estatu batek egiten aldu. Guk ez, guk hori eskatu eta mahai gainean jarri eta indar bat egin hori lortzeko, baina hor bai estatuak eta elikadura legeren eskutan, estatutik aparte ere, Nafar gobernuak ere badauka zer errana. Bai. Azkenean, edozein adibidez, lehen sektoren dagoenak, arrautzak ekoizten dituenak, nizta ekologikoan izan, kanpora ateratzen dire, barreren egoten dire, baina beti ere argindarra behar da, ez? Temperatura egoki bat izateko, argitasun egoki bat izateko, eta garestitze honekin, bai, edozein azpi sektorean, hilabeteko faktura izugarri garestitzen da ez. Bai, adibide bat jarriko dut, joan den astean deitu zigun gure afiliatu batek, zerriak ditu, zerri bastante gainera, eta arek erraten zigun, joan du urtean, otsailean 4.000 euro ordaindu zitula, eta aurten otsailean 15.000 euro ordaindu ditula. Eta erraten zuen, horrela ez ditula gontzen ez da 6 hilabete. Eta ari gara zerri pila batez, eta zuk azkenean zerri amako aldin dituzu, zerri kumiak atera nahi dituzu, horiek temperatura bat izan behar dute, eta ez dakit, botine garrantzun, 17 gradotan jarri zula bere etxea. Zerrikumiak ditunak, 17 gradotan jartzen baldin ditu bere granja, ez ditu hainbertze zerrikumerik aterako antzinerat, eta ez da biablea izanen, momentu honetan ez da biablea, baina are gutiago horrelako neurriak hartuta, eta nire ustez, ari gara ikusten, edo ikusiko dugu, rekonbertsio brutala lehen sektorean. Zeren presioekin ezin da aguantatu. Jubilatzeko 2 urte falta dituztenak, hasiko dire kontuak ateratzen zer egin behar dudan diru gehiago ez galtzeko. Horrelako egoera batean gazteak ez dira sartzen, eta hori ikusi dugu, diru laguntzak eta izaten dire, lehendabiziko gazteentzat eta salto bat emateko sektorera, aurten diruri ez da gastatuko. Nire ustez, 1 bat, diruaren 2 bi sobratu inen da. Ez delakoz gazterik anatzetik. Orduan, horrelako egoera batin, ari gara ikusten zuzenean, rekonbertsio krudel bat. Bai. Ikusiko dugu apetxiku nola da zen gauzak, eta albiste hon batera pasatuaz, behintzat, gogoratuko dugu ez ikusentzulei, ene sindikatuak, bazuk aipatu zen bezala orain dela hilabete pasatxo, baina Elizondon bulegoa, aste honetan bertan irekitzen duzue, ostegunerakin ez? Hoxe da, bai, ontzat emanen dugu notizia ez, zukarren bezala, aste honetan, 24an irekiko dugu, eta hortxe egonen gara, ostegunero, eta, prinsipioz ni egonen naiz, baina, antolatu nahi dugu pixkat ere, Iruñean dagoen teknikariren bat ere, unatetortzeko, edo seguruak direla, edo ingenieritzako lanak, edo zer egin behar baldin bada, horiekin ere, halako egutegi bat ere prestatu egin nahi dugu, baina, bai, ostegun honetan, 24an, irekiko dugu bulegoa, Amezti elkartekin egin dugu halako kontratu moduko bat, konbenio moduko bat, eta elkarlana horrekin, hortxe, berriz ere, Elizondon enek izanen du bere bulegoa eta bere tokia. Bai, eta garrantzitsua da ez, gaur egun honetan edozein lekutera deitzen baduzu, badakigu, makina bat ateratzen da askotan, eta zorionekoan hortzen baduzu persona batekin egotea ez. Badakigu arazoa direlekan, kezka daudelekan, tratu personalizatu hori ez, personen artean solastea, baloratzen dela eta eskertzen dela ez. Bai, hala da, eta nik uste dut zenbat eta hurbilago izan, Iruñean mendik ere ez da urruti, baina zenbat eta hurbilago izan, harik eta hobekiago. Eta gero, bertako baserritarrak eta, Elizondora etortzen dire maiz aski,
Gauz bat dela edo bestea dela, eta Elizondon egotea gure ustez garrantzitsua da, eta presentzialki egotea ere bai, elkarrekin egoteko, eta hor dauden dudak aizobekio egiten dira bertatik bertara, eta ez telefonoz edo ez bideo llamada batekin. Bai. Oso ongi aipatxiku, zorterik hoberena zuentzat ere, goitza berrian, Elizondon, eta, zueri animo ere, badakigu gora zaila dela, lehen sektoren ere zuek hor zaudete sartuak, eta berteun artean hola baik ere, buelta ematen zaion egoera beltzoneri. Eskerrik asko. Zuei, denbora eskaintzigatik. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.